konserjeak detektatu egin dau sute bat dagoela areto nagusian. Eta orduan, zuzendaritzan abisau egin dau. Eta zuzendariak ja plana martxan jarri dau. Horrek esan gura dau, jendeak zirenea txirrina irutan jo dute, eta jendeak eskileretan bera jatsi da kanpoan izan dugun lekuraino, lasai eta patxadaz. Garrantzitsua da, oso importantea da. Ze azken baten kurrikulunaren barruan daukagu eta landu egiten dugu, baina gaur izan duguna praktikan jarri duguna, simulakro hori. Eta azken baten, gauzak praktikatu egiten diren neurrian, jorratu egiten diren neurrian, gero holantzik ateratzen dira.